Elkarrekin konektatutako hainbat aize sorgailuz eta gailu osagarriz osatutako instalazioa da aize parkea. Aize parkean sortutako argindarra sare elektrikora bideratzen da. Parkea instalatu aurretik hainbat alor aztertu behar dira. Haizearen norabidea eta abiadura. Inguruko banaketa elektrikoa. Kokagunera iristeko erraztasuna. Ingurumenean duen eragina. Eta aukeratutako herriko agintari eta erakundeen iritzia. Aizeparkea jartzeko toki egokienak oztopo eta zimurtasun gutxiko eremu zabalak dira, ahaldela muño biribilak. Horrekin batera ez da ahaztu behar lurra eta eremua zimenduak jarri eta obra egiteko egokiak izan behar dutela. Azken urteotan aizeparkeak itxasoan ipintzeko joera indartzen ari da. Izan ere, itxasoaren zimurtasuna aldakorra bada ere, lurrean baino txikiagoa da. Ondorioz, itxasoan aizearen abiadura gutxi aldatzen da altuerarekin. Hori dela eta, aize turbinen ardatza lehorrean baino beherago jardaiteke, eta kostuak murriztu. Gainera, itxasoaren gaineko atmosferan, temperatura aldaketa txikiagoak izaten direnez, turbulentziak ere txikiagoak dira. Horri esker, haize sorgailuen bizitza luzeagoa izaten da. Hala ere, eraikitze kostuak asko zaundiagoak dira itsasoan lehorrean baino, eta diseinu eta teknologia aurreratuagoak behar dira kresalak eragiten duen korrosiotik babesteko. Baita kontrol ekipo hobeak ere mantentzelanak murrizteko. Dena dela, instalazioak ugaritu eta teknologia hobetuala, kostuak jaitsi egingo dira. Aize parkea osatzen duten elementu nagusiak onako hauek dira. Aize sorgailuak, parkeko konexio elektrikoak, azpi eta sareari lotzeko lineak.